Bargauean Parisen erregistratu eta izan zen sarraskiaren aurrean, Eusko Alderdi Jeltzalea PNV-ek zera adierazi nahi du. Bat, gure gaitzespenik zabalekoena, erabatekoena eta sendoena atzo gauez Parisen 120 pertsona errugaberen heriotza eragin zuten ekintza terroristen aurrean. Indarkeria dela jihadista, dela beste arrazoi batek eragindakoa, ezin da sekula ere justifikatu. Hala erakutsi digu historiak hainbat momentutan eta lur planetako toki guztietan. Euskal hiritarrok ere bagara, zoritxarrez egiaztapen horren lekuko. Bigarrenik, gure elkartasun eta hurbiltasuna biktima guztien senide, lagun eta hurbileko pertsonei. Horiek babestea, elkartasuna ematea eta doluminen laguntzea, une honetan hori da, Frantziar gizarte osoak eta Europar hiritar guztiek derrigorrezko dugun ataza. Hirugarrenik, Europar batasunak, gaur inoiz baino gehiago, Euskal hiritarrak mundu mailako bake, askatasun eta demokrazia erreferente bihurtzera ekarri gaituzten baloreak aldarrikatu eta aldeztu behar ditugu. Terrore ekintza hauen aurrean erantzun bakarra dago. Demokrazia sendoagoa, bake finkoagoa eta askatasun handiagoa. Laugarrenik, aldi berean, premia bizikoa da Europar agintariek, batasuna osatzen duten estatu eta erregio guztietan, segurtasun eta ikerketa lanak indartzea. Talde eta pertsona bortitz hauek, eta aldi berean armak eta finantzaketak ematen dizkieten horiek guztiak geldiarazteko. Legearen zama osoa jarri beharra dago, urkoak erailtzeko eta hiltzeko pres dagoen guztiaren gainean. Bosgarrenik, beharrezko dugu segurtasun alorretik ere erantzun bat ematea. Baina horrek ezin du inola ere gainditu legei zor zaion errespeturik zorrotzena, eta bereziki emakume eta gizon guztiok ditugun eskubidei dagokienez. Zentzu honetan, Eusko Alderdi Jeltzaleak, Euskal Gizartea deitzen du gizarte talde zehatz batzuk seinalatzeko edo gertakari honen errua leporatzeko tentaldian eror ez dadin. Basakeria honen errudun izatetik urrun egonda ere, beraiek baitira zentzugabekeria honen kalteturik nagusienak. Gizarte bidezkoagoa, integratuagoa, gardenagoaren alde egitea, arrazakeria eta xenofobiarik gabeko gizartea eraikitzeko lana da, bakearen eta askatasunaren alde lan egitea. Lan hori gu guztion eginkizuna eta ardura da, pertsonena zein botere publiko guztiena. Taskenik, amorru eta harridura une hauetan, komenigarria da gogoratzea Euskal hiritargoaren gehiengoa, Europar emakume eta gizon gehienak fanatismoaren eta indarkeriaren aurrean bakea, askatasuna, demokrazia, hitza eta bizikidetza jartzeko pres gaudela. Azken finean, ankerkeria hau irmotasun osoz borrokatzeko, baina beti gizatasuna eta humanismoa oinarri hartuta.